basamortu orallak ditu desiratzen itxasertz biluziak karrika hutsak eguzki hoben gabeak kiskali larruak irri partekatuak noiztenka eta denbora ez pentsa ez mintza amodioaren aitortzeko ez bada elearen lainoa plazaren erditik kezkaren susegua burka egaltatzen Bi, eta hiru. biltzen naute eta Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon eta ongi etorri guztioi. Benetan ohore bat da Tabakalerako Kutxa Kultur plaza honetan zuen aurrean Gero Axular dantza taldearen 20. urteurrenaren egitaraua aurkeztea. Eta 20. urteurrena esaten dugunean, 20 ari gara esaten eta errez esaten da, baina horrek benetan inplikazioa, lana eta indarra eskatzen ditu. Azken hilabeteotan maitasun, ilusio eta errespetu handiz landu du Gero Axularreko lantaldeak aurten aurrera eramango dituen ekitaldi ezberdinak. Eta horregatik eta aldez aurretik, eskerrak eman nahi dizkizuegu bide lagun izan zareten guztioi, eta zareten guztioi, dantzari, musikari, voluntario, babesle, komunitate, elkarlanean aritu diren elkarteak, oso bereziak aurtengo programaketan, eta bereziki ikusentzule guztioi eta gaur gerturatu zareten guztioi. Eskerrik asko. Demoran atzera egingo dugu pixkat. 20 urte ari gara eta 2004ean 2004ra bidaiatuko dugu hain zuzen ere udaberrira. Eskolaz kanpoko euskal dantza klaseetan jarraitzeko euren seme-alabek motibazio falta ikusten zuten gurasoek haien artean. Eta orduan, Axular Lizeoan, noski. Eta ekain hasieran ikastolako urte bukaerako ospakizuna zela medio, eta nola ez gure euskaldun tradizioni eutxita mai baten inguruan, danak frontoian, bazkarian, azkenean zer da Gero Axular dantza taldea ere, euskal tradizioa bultzatzea, ezaguteraztea eta sustatzea. Hoxe, mai baten inguruan, guraso guztiok antzirela, bazkaltzen taldearen lehen urratsak eman ziren. Baina are gehiago, hilabete batean ekainak 28an, ezta? Sinatu zen dagoeneko 20 urte daramatzan proiektu ederronen entitate eratzeak da. Azkar egintzen duten. Garai hartan, Juan Luis Unzurrunzangak dantza klaseak ematen zituen eskolarduetan, ez? Eta gero sortu zenean,
lizeoarekin akordio batetara iritsi ziren eskolaz kanpoko euskal dantza klaseak bere gain hartzeko. Eta ze helbururekin. Batetik, euskal kulturarekiko interesa sortzeko, eta bestetik, gure dantza tradizionalekiko interesa sortzeko apustu egintzen denon artean. Dantza eskola funtsezko zutabe bihurtu zen, eta gaur egun ere da, ze akademiaren kudeaketak taldearen jardueren zati handi bat bere gain hartzen baititu. Orduan hasieratik Juan Luis izan da ikuskizunen arduraduna. Jungo gea bideoan zehar imagina batzuk ikusten, Orduan bere esku daude koreografia, zuzendaritza eta ideia originala. Laurek batzorde artistikoa sortu zuen. Andoni Iparragirrek musikaren arduraduna eta sortzailea dugu. Pitu, Ana Martinez, jantzien diseinuen sortzailea. Eta Gurutze Telleria, ekoizpenaren arduraduna da. Guztira urte guzti hauetan zenbat ikuskizun? 8. Ez da gutxi, Oro har esan dezakegu ikuskizun guztiak istorio eta kondaira batean inspiratuta daudela. Hasieran agian fantasiaz josita eta pixkanaka historiak hartuko du protagonismoa. Batzuk 8 esango ditugu, hemen ditugu, baina sasien artean adibidez euskara jasan duen errepresioaren inguruan. Lamien basoa etorri zen 2007an. Mitologia, Mari, Lamiak, fantasia. 2009an Talaia, arrantzale herri baten historiari buruz izan zana. Xereta 2011an, Lapurdiko Xereta Baiaran 1783an gertatutako gertaera historikoari buruz, Argizaiola 2013an, 19 eta 20. mende artean kokatzen da, gerra eta istilu zibilak tartean zirela, 2015an itzal galdua etorri zen. Karlista da maitutakoan, Mauleko Esparten lantegietara jo behar izan zuten nafarrar asko lan bila eta horri buruz. Agorria 2017an, 2019 arte, Donostian gertatutako txikizioa, 1813an, eta 2021an eta 2023 arte, Iga. Don Ibanel Oitzuneko emakumeek inkisizioaren jazarpena sufritu zutenaren istorioa. Bideoa badugu hemen edo, bai, bideoa ikusiko dugu pixkat. Bideoa ikusten dugun bitartean, Juan Luis zuri galderatxoren bat edo beste egingo dizugu, ze azken finean zu izan zea sortzaile, bai? Esan dugunez ikuskizunak historia edo kondaira batean inspiratuta daude, ezta? Euskal Herriko historia eta tradizioak ezaguterazten dituzu ikuskizunen bidez. Baina zure proposamenak eszeniko hauek nolakoa dira? Dantza eta musika tradizionalak erabiltzen dituzu, hauek eguneratzen dituzu, gaur egun badago hor korronte kontemporaneora pasatzea dana, zure oinarria? Bueno, oinarria garbia da. Oinarria tradizioa da. Oinarria Euskal Herrian daukagun altxorra, kultura, ez bakarrik hizkuntza, dantza, jantzia. Pentsa dezakegu gure dantzak hemendik kanpora ateatzen geranean, atzerrira ateatzen geranean oso mirestuak dira. Oinarria da. Dantza garaikidea dago pixka bat bere sustraia izan daiteke dantza klasikoa. Eta dantza klasikoaren oinarria tradizioa da.
Luis Hamaseigarrenak sortu zuen dantza klasikoa, lehenengo baleta egin zuenean, Euskal Herriko pausoekin, Euskal Herriko dantzariekin eta Euskal Herriko koreografoekin egin zen. Beraz, bai, Luis Hamaseigarrena eskondu zenean, Donibane Loitzunen, bere emaztea zen Nafarroko erreinuko alaba, eta eraman zuten, eta lehenengo aldiz egin zuten dantza klasikoa, bere helburua hori bazen, Euskal Herriko pausoekin egin zen, Euskal Herriko urratzekin. Beraz, oso importantean da eta guretzako ikeragarria da, eta harro sentitzen gera gure dantzataz, gure pausotaz, oinarri bada. Munduan ikusten dutenean gure pausoak, orduan ulertzen duten nondik etorri den. Dantza garaikidea garbi dago, etorri da klasikoatik, beste badoaztelako dantza berriak eta milaka formak desberdinak egiten. Gure buruat klasikoa izanik, aurrak eta hori aztertu genuen pixka bat ikastolan, aurrak ikusten bazuten bakarrik dantza, tradiziozko dantza, txistu batekin eta betiko dantzak, pixka bat aspertu egiten ziren. Orduan pixka bat goxoki bezala, beti sartzen dira koreografia berriak, eta ez bakarrik koreografia berriak, baizik eta musika berriak, beraiek ezaguten dituen musikak, ez bakarrik txistu batekin melodia, argiak, gaur egungo teknikak, eta kea, eszenatokitan. Orduan, zer egin genuen, pixka bat jantzi, dantza horiek, gure ikastolan zeuden dantza multzo kupuru txiki hori gehiago joateko. Eta garaikidean nik ez dut pentsatzen gurea garaikidea den. Gure azkenean dantza tradizioko dantza da pixka bat koreografiak eta gaurkotutakoak, pixka bat hil horretan. Garbi daukat baita ere, ez balin bazegoen talderik Euskal Herrian tradiziozko dantza egiten duenik, gu izango ginela, horretan buru belarri egingo genokela, eta astu egingo gineake gauza berriak egitean. Pixka bat jantzietan hori gertatzen da baita ere. Denak taldeak pixka bat doazte milaka beste jantzi batzuek erabiltzen eta astu egiten gera pixka bat gure altxorra, gure jantzia, gure kultura nondi datorren. Eta garbi dago, garbi dago, azkenean pentsatuaz zer den hobeto gure kulturarako, jakinda gure tradizioa. Guk ezin dugu gure gaurko koreografoak eta ezin dute gainditu gure aitona monak egin zuten dantzak eta koreografiak. 100 urte dituzten dantzak, osatuak eta eginak eta neurriz eta hobeto daude gaur egun egiten direnak baino. Oso interesgarria. Gauzatxo bajuna horretik, ze gauzaso kontatu izkigu, igual hemen geratu beharko zinateke eta interesgarriagoa zuen zutea. Baina anekdota txikitxo bat, zu protagonista, laguntzeko eta koreografioetan sasi bezala jantzi izan zera, edo ze beste nola, azken finean da jakiteko 9-10 urtetako gazteek daukaten karga hor holtza gainean egoteko eta nola sortatzen duzu hori? Hasi ginenean, txikiak pentsatu lehenengo urtekoak nagusienak izango zidan LHB, eta genituen 5 urtekoak, 6 urtekoa dantzan. Eta txikinak azten zirenean, gaina ez genuen bakarrik ikastolako plazan egiten, baizik eta antzokietan egiten genuen. Pixka bat hori dena zuzentzeko zen bakarrik egon behar aurrean, baizik eta bere artean gut ensaiatzen genuen bezala. Orduan, inventatzen dituen pertsonai batzuek, ni erdian egoteko eta gauzak egiteko, bai. Enetarik jantzi izan naiz erdian egoteko, bai. Ondo da, hori da laguntzea, bai. Eskerrik asko. Musika eta dantzari dagokionez urte hauetan guztira, 185 musika pieza koreografiatu dira. Ordu eta erdiko 8 ikuskizun. 185 musika egokitzapen.
Erabilitako musika piezak herrikoiak dira, edo Eñaute Elorrieta, Benito Lertxundi, Urko, Korrontzi, Ganbara egilearena, baina taldeko musikariek ere beren alderdi sortzailea garatu dute urte hauetan zehar, taldearentzat hainbat pieza konposatuz. Aurkezpena egiten dugun bitartean musika dabilki hor, entzuten duzuena, hoixe da sortutakoa ere. Jantziei dagokionez, jantzia oso garrantzitsua da. 3000 jantzi pieza inguru diseinatu eta sortu dira taldean bertan. Errex esaten da, Honen inguruan, 2018an, dotore jantzi ekimena sortu zen. Ohiko jantziei eta jaietan duten erabilera zuzenari balio emateko. Eta hau ondo esplikatu behar da, gutze, galdera inbarrizut. Horrelako. Zergatik sortzen da dotore jantzi, ze beharra ikusi zenuten? Bueno, nik uste ja denak dakizuela, denek ezagutzen nauzue. Eta, bueno, betidanik Santo Tomas egunean jantzi gera, gera friki horietakoak, eta baserritarraz jazten gera beti. Txikitatik. Gaztea ginenean, 14 urtekin, kuadrian atatzen ginenean, baita ere. Eta gu beti, arro sentitzen ginen, ez ginen mozorratzen, egiten ginen jantzi, baserritarrez jantzi, ez mozorratu. Baina ikusten duzu, hasieran jende gutxi jazten dela, garaiak aldatzen juten dira, ezagutzak ere bai handitzen dijoaz, eta ikusten duzu, azkenean mozorro batera bihurtzen ari dela Santo Tomas egune hori, ez? Eta dena mozorratzen da, hori ez da. Eta orduan, kezka horrekin hasi ginen. Eta kontua ez da mozorratzea edo ondo jaztea, kontua da arro sentitzea. Arro sentitzen bazera, azkenean ondo jantziko zera, saiatuko zera informazio biltzen, jantzi desberdinak ikusten, eta orduan bukatuko duzu, ondo jazten eta arro. Eta hori da, leloa da arrotasunez eta ez arrokeriaz. Garrantzitsua benetan, eskerrik asko. Guzti hau aurrera eramateko 170.000 euro inbertitu dira ikuskizunetan, eta inbertsio horren gehiengoa jantziteriari dagokio. Baina, inbertsio handiena urte hauetan zehar talde lanean aritu diren voluntarioak dira, eta voluntarioak maiuskulaz benetan. Zergatik, gerok voluntario sariari esker aurrera ateratzen duelako bere jardueren zati handi bat. Eta hauen nortzu dira, nortzu zeaten, senideak ez direnak, proiektuan sinisten dutenak, dantzariak, abeslariak, musikariak, pieza sortuta jotzen da moldatzen koreografietara, argazkilariak, bideogileak, teknikoak, jostunak, kontuak eramaten dituztenak ere hori beharrezkoa da, eta gauzak alde batetik bestera eramaten dituztenak. Talde handia benetan. Gero Axularren helburuetako bat, folklore sustapena da, eta horretarako oso garrantzitsua da alde batetik gure herriko eta auzoko tradizio guztietan parte hartzea. Besteak beste, Euskal Jaietan, San Sebastian egunean, Kaldererotan, Olentzero desfilean, eta noski ikastolako ekitaldi guztian ere. Eta bestalde, Euskal Herritik kanpo ere zabaldu du euskal folklorea eta gure kultura. Oso garrantzitsua da taldearentzat, ze honek identitate kulturala satu, indartu eta berazten baitu. Jungo geha ikusten hemen imaginak eta. 52 jaialdi eta 282 barkatu emanaldi baina gehiago egin dira. Belgika, Alemania, Polonia, Hungaria, Gales, Txetxenia, Eskozia, Katalunian, Txinan, besteren artean. Hainbat sari jaso ditu gero Axular taldeak, lehiaketetan, Langolen folk jaialdian, Kantoni Gros jaialdian, Txetxeniako Mahmud Grosniko folklore jaialdian, besteak beste. Eta 2019 urtetik, Juan Luis, epaimaiaren parte da Poloniako Zakopane mendiko folklore jaialdian. Eta 2023an, Frantziako Ganat jaialdiaren inaugurazio ekitaldiaren ardura eta diseinua berari eman zioten, ez da gutxi. Txinako jaialdian duela ez asko bueltatu zaretena.
aholkulari bezala izan zenan eta jaialdiaren amaierako koreografia egin zuen. Enbaxadore lan edarra egiten ari zarete. Bideoa dago orain? Bai. Esan bezala, ekainean 20 urte. Kultura sustatu, zabaldu eta iraunarazteko lanetan, gure hirian, lurraldean eta atzerrian. Aztarna ezaba ezina utzi du hainbat gazte belaunalditan, gure tradizio eta dantza tradizionalarekiko maitasuna eta errespetua erakutsiz. Hasieran 70 ikaslerekin hasi. Gaur egun 200, 300 izatera ere iritsi da taldea. Guztira 20 urte hauetan 600. Baina urte hauetan zehar lantaldea ohartu da, gero Axularren lana kulturatik haratago dagola. Baztertutako kolektibo batzuekin batera elkarlanean aritu da. Eta zeharkako lana egin du gizarte solidarioago eta inklusibo baten aldeko apostua eginez. Eta hori oinarritzat hartuta, hainbat ekitaldi egongo dira 20 urte hurren hau ospatzeko. Alde batetik 3 dantza emanaldi. Apuntatu, aprilak 21 Tolosako Leidor antzokian. Hemen zer egingo da, dantza tradizionalak eta herrikoiak tartekatuko dituen ikuskizuna. Eta honetara, Emaus eguneko zentroko laguna gonbidatuko dira. 2018an hasi zan gero Axular taldea Emaus Fundazioarekin elkarlanean proiektu ezberdinetan, makinikiak egiten gero erakusketetan erabiltzen direnak, eta honen bidez, dantzariekin balioetan oinarritutako hezkuntza eta elkartasuna lantzeko ezagutzak ematen dizkio Emausek daukan ezagutza. Aldez aurretik ekintzak egin diren hauetan ere jantzietan bagaltzak eta egiteko garaian azkeneko ikuskizunean, ez da? Mozketa eta egin zan prozesua haiekin batera, elkarlanean. Emanaldi berezia da honetan besteak beste, dantzari hoien talde batek parte hartuko duelako ikuskizunean, 21 apirilean, eta sarreren bilketa apoio drabetentzako izango da. 2018an hasi zen apoio drabetekin elkarlana, gero Axular eta apoio drabeten elkarlana bien artean, eta Ogorrila solidario proiektuarekin. Helburu nagusia, drabet sindromeari buruzko ezagutza zabaltzea. Abuztuaren 13a Konstituzio Plaza Donostiako aste nagusiaren programaketaren barnean. Honetan 11 eta 25 urte bitarteko dantzariek nazioarteko folklore jaialdietako piezak dantzatuko dituzte. Eta horrela ikusi ahal izango dugu kanpora juterakoan zer ikusten duten besteek eta nola ikusten gaituzten, ezta? Urriaren 19an Donostiako Victoria Eugenia antzokian izango da gero Axular dantza taldea eta ikuskizun honetan antzestuko dena izango da urte hauetan zehar egindako ikuskizunetatik ateratako koreografia sorta. Eta oso berezia izango da, zergatik? Alde batetik, EASO abesbatzak parte hartuko duelako. Eta bi talde hauek duela urte batzu zaudetela elkarlanean, ekitaldi ezberdinetan. Olatu talkan, egon zineten, Euskal Jaietan, abuztuaren 31 inguruko jaietan ere, ospakizun egunean, eta oso lankidetza hori oso azbairazgarria da, bai kulturarekiko, bai taldearentzako eta bai ikusleentzako ere. Bestetik, aipagarria da ere egun horretan, urte hauetan gero Axularren ikuskizunetan parte hartu duten musikariak egongo direla. Talde handia bilduko zeat egun horretan. Eta lortutako diru onurak ere apoio drabetentzako izango dira. Kontzertua erretiratuei eta gizarte bazterketa jasateko arriskuan dauden pertsonei zuzenduta egongo da, irekia guztiontzako noski,
eta taldearen sorreratik eta gaur egunera arte parte hartu duten musikari guztiekin batera egingo da kontzertua. Orduan, oraindik ez dago fetxa, ezin duzu apuntatu. Oraindik ez dago aretoa, baina ziur naiz segituan agertuko dela fetxa eta aretoa. Esan beharra dago ere Matia Fundazioarekin elkarlana aspaldetik datorrela. 2015ean hasi zela, jaialdi ezberdinetan parte hartzen Gabonetan, Inauteritan, holako gauzakin. Jantzitegiaren lotutako ekintzak oso garrantzitsua ere, ezta? Jantzi erakusketa egongo da San Jeronimo kalean, kriptan, hor azpikaldean, eta izango da abenduan 13-tik urtarrilak 2 arte. Han izango dira ikusgai, ikuskizunetan ere erabilitako 40 jantzi. Eta, jantzitegiarekin lotuta, Gipuzkoako modaren astearen barruan Balenciaga Museoan egiten den desfilearen irekiera geroa Axular taldearen esku egongo da. Ze agertuko da, 26 jantzi ezberdin. Nola izango da irekiera? Agurra dantzarekin hasi, eta ondoren Juan Luise prestatutako koreografia Kalakan eta Madonak elkarlanean egin zuten Sagarra jo abestia oinarritzat hartuta. Tradizioa eta modernitatearen artean dagoen lotura interesgarria eta ezinbestekoa erakutsiz, musika, dantza eta jantzien bidez. Eta beste proiektua, dagoeneko hasita bideo dokumentala. Dagoeneko ilusioz beteriko bideo horretan taldearen historia, errealitatea, erroanko aberrietara nola moldatu dan, nabarmenduko da. Eta antzeko egoran dauden beste kolektibo batzuentzako eredu ere izan nahi du. Orain arte, taldea nondi datorren, uste jateno dakigula, ezta? Zer egin duen eta zer egin nahi duen kontatu dizuegu hemen. Eta nola gauzatu dituzuen, kontatu dugu nola gauzatu dituzuen amets horiek eta orain, badaki gainera ilusia handia egiten dizuela, mesedez Alfredo etorriko igoko bazina, Alfredo badiola. Eta Debora Perea, mesedez. Gero Axularrek euskal kultura gizartea eraldatzeko elementu gisa erabiltzea proposatzen du. Kontzientziazio eta laguntza espazioak sortuz. Lasai geratu zaitezkete, Lasai ez, hau da, momentu bereziena. Drabetzari proiektuaren bidez eta Kutxa Fundazioaren laguntzarekin ia 3.890 euro biltzea lortu zen. Espero dugu hondar horrek gaixotasuna ikertzen eta gaixoen eta senideen bizi kalitatea hobetzen laguntzea. Eta batez ere garrantzitsua da ezagutzera ematea apoio drabeten inguruan dauden familien bizipenak. Eskerrik asko. Orain, mila esker. Zeo zer esan nahi? Mesedez? Bueno, ni erderaz txekingo dut, bazpa ere. Gracias de parte de toda la comunidad Drabet. Gracias por acompañarnos en este proyecto. Gracias por llevar Drabetzari por Euskal Herria, por dar a conocer el Drabet, porque lo que no se conoce no se puede curar. Eskerrik asko. Ni asko hitz egin dut eta orain fandangoa eta arina ikusteko aukera izango du Andoni, Eider eta Eneko musikariak eta txikitatik taldekoak diren dantzarien eskutik. Eta Jaione, barkatu.
Bueno, igoko bazinate primeran ze horrela, ez nago bakarrik eta ja bukaera da eta zuek ikustea da hemen. Bai, mesedez. Venga, agurra. Eskerrik asko benetan. Eta iritsi da ekitaldi honen bukaera eta nola ez, eskerrak emateko momentua. Zuetako bakoitza jartzen duen alea hain da garrantzitsua taldearen ametsak aurrera eramateko, eta amets horien atzean helburuak daude, eta zergatiak daude. Eta hain ederra da, eta magikoa, sortzen diren ikuskizun, dantza eta ekitaldi guztietan, euskal kultura, folklorea, ohiturak eta historia hemen eta han sustatzea. Horregatik, eskerrik asko bidelagun zareten guztioi. Dantzariak, abeslariak, musikariak, argazkilariak, bideoegileak, teknikoak, jostunak, kontuak eramate dituztenak, kargatzen dituztenak, lehen esan dugura hasieran taldea oso garrantzitsua da. Eta noski eskerrik asko, Apoio Drabet, EASO Abesbatza, Matias, Emaus Fundazioari zuen baloreak gureganatzen laguntzeagatik, eta eskerrik asko babeslei Donostiako Udala, Kutxa Fundazioa, Tolosako Udala, Gipuzkoa Moda eta komunikabideei, eta noski zuei, ikusentzulei, eskerrik beroena. Beraz, gero Axular taldearen izenean, eskerrik asko gaur hemen izateagatik eta 20 urteko ibilbide honetan gure ondoan sentitu zaituztegulako. Aurtengo ospakizuna, emozioz, lorpenez eta une ahastezinez beteta egotea espero dugu. Bihotzez, eskerrik asko danoi. Momentu bat, mesedez. Eta orain musika zuzenean edukita hori da altxorra. Zeo zer edukiko dugu pikatzeko, zeo zer hartzeko, elkarrekin disfrutatzeko eta elkar banatzeko aurtengo ekitza guzti hauek eta aurreko urtetik egindakoak. Eta zorionak gero Axular taldea orain 20 eta beste 20 eta beste 40. Eskerrik asko.